guztioi, mila esker gaur hemen egoteagatik gurekin. Dakizuen bezala gaur elkartzen gara euskara teknikari eta euskara buruntzateko 6 udalerrien euskara teknikari eta zinegoziak. Eta gaur egingo dugun ekimena izango da gitabimena euskarazeko zozketa burutuko dugu. Aurtengoan Andoainen egingo da, Andoaini tokatzen zaielako ardura politikoa koordinazioarena eta komunikazioarena, baina nirekin dago Oiarrak Irresa Lopez, Hernaniko udaletik, beraiek eman zutelako alde teknikoa, Hernaniko udalari tortu zaio koordinazioa bai autoeskolekin eta bai sari banaketan. Hau bultzatzeko euskeraz alde teorikoa edo azterketa teorikoa bultzatzeko egiten den ekimen bat da, eta bertan zozketako saridunei tokatuko zaizkide 400 euro teoriko hori edo karnetaren alde teoriko hori ordaintzeko. 6 udalerriak dira, Astigarraga, Hernani, Lasarte Horia, Urni eta Usurbil, eta Andoain bera. Eta hemen representatu den ikusten duzuen bezala. Eta, besterik gabe, Oiarri emango diot hitza, mila esker etortzagatik, eta berak emango ditu datu teknikoak eta zenbaki. Begira, zozketan sortuko ditugunak, hauteskola adina zozketa egingo ditugu, bai? Alegia, 9 izango dira. Herri bakoitzean parte hartzen duen autoeskola kopuruaren arabera. Hernanin 3 izango dira, 2 Andoainen, eta bana izango dira Lasarte Horia, Astigarraga, Usurbil eta Urnietan. Herrika sartzen dira zozketan, ez da autoeskolaren arabera, baizik herriaren arabera sartzen dira zozketatakoak, eta aipatuko ditut zeintzuk diran herri bakoitzetik parte hartzen duten autoeskolak. Andoaindik Bengoetxe eta Mendi autoeskolak dira, Astigarragan Otamendi, Hernani Lagunak eta Otamendi, Lasarte Horian Mujika, Urnieta eta Usurbilen Solozabal. Aipatu bilakaera aldetik, azkeneko urteetan jaitsiera eduki dugula, parte hartzaile kopurutan. Hor, aipatuko nuke 2014an jozula goia, egitasmo honek, eta berriz ere 2014 eta gero jaitsiera bat egon eta gero 2019an berriz ere kopuru mazo xamarrak lortu baziren ere, azkeneko 2 urte hauetan jaitsiera egon dela. Baina, espero dezagun, egoerak ala baldintzatuta izatea eta berriz ere kopuru handia hauetara iristeko moduan egotea aurrengo urteetan. 12 urte hauetan, 1192 izan dira, zozketan parte hartu duten ikasleak, eta uste kopuru polita dela, nahiz eta kualitatiboki handitzea gozatuko litzaiguken kopuru bat izan. Jarraitzeko asmoa daukagu egitasmo honekin, ikusten dugulako bere alegin hartan edo ekarpena egiten duela, eta ikase baten zaien aukera hori baliagarria dela. Eta berezitik gazteak dira zozketa honetan saritzen ditugunak, eta uste D ereduan egin duten ibilbideari aikarpena eginez, eta helduarora pasatzeko duten beste hito edo erritu batetik euskeraz pasa izateko aukera ematea ere garrantzitsua ikusten dugula, eta uste neurri horretan jarraitzeko konpromisoa adieraztea edo garrantzitsua dela. Bestalde, badakigu erronka handia izaten dela bai autoeskolentzat, bai autoeskoletako irakasleentzat prestaketa lan hauek egitea, materialak dauzkan hutsuneak dauzkalako, eta egokitzapen horiek egitak erronka handiak ekartzen ditulako, baina benetan eskartzen dugun alegina da, bai ikasleen aldetik eta bai autoeskolen aldetik. Aipatu beharra daukagu praktikoan ez dugula ezer lortu, orain arte teorikoan bai lortzen dugu autoeskole hauetan euskeraz egiteko aukera egotea, baina praktikoetan ez da aurrera pausorik eman, eta uste dugu garaia izan daitekela, horretarako ere urrats batzuk emateko, aztertzaileak euskaldunak izan, eta hortan bide bat egiteko. Eta gero baita ere, materiala hobetzeari lotuta, uste dugu udalaz gaindiko erakunde batzuk indarra egin beharko luketela, benetan material hori duinagoa, erresagoa eta digitalki ere beste urrats batzuk emandakoa izateko.
Udalok dauzkagun eskumenetik halako ahaleginak egiten ditugu eta gaina uste dugu erakunde handiagoetatik indarra egin beharko litzatekeela, benetan hau beste leku batean kokatu ahal izateko. Digitalki aipatu dut motxu-motxean, baina hizkuntza aukerak digitalki ateratzeko aukera horretan handitzea ere beharrezko ikusten dugu eta horretarako herritarengana iristeko baliabide hori handitzea ere positiboa litzateke. Eskerrak eman behar dizkigu batetik buruztaldeako udal guztiei, 12 urte hauetan egitako ahalegin horrekin jarraitzeko konpromisoa erakusteagatik. Bestalde eskualdeko autoeskolei ere bai, lehen aipatutako erronka horri eutsi eta azterketa duin eta erresago egiteagatik ikasle hauei. Bestalde herritarrei, euskeraz teoriko ateratzera animatzen diren herritarrei ere eskerrak. Eta zoriona bederatzi sarituei, azken finean laguntzatxo bat izango dutelako bidatzen hasteko bide honetan. Eta, zailtasunak zailtasun, aurrera pausoak emateko eta euskararen erabilera sustatzen jarraitzeko asmoa irmoa dugula. Eta argi dugu Buruntzaldeko herritarrak gidabaimena ateratzeko orduan ere, euskararen aldeko autua egitera bideratzeko lanean segituko dugula. Bestalde esan, hurrengo urteko kanpaina maiatzean hasiko dugula, 2022ari dagokiona, eta horretarako 2022an zehar 18 urte betetzen dituzten herritar guztiei bidaliko zaie informazioa hautaketa hau edo aukera hau egin dezaten animatzeko. Bakarrikan berretsi horiek izan dituen hitzak, mila esker hemen izateagatik, mila esker apostu hau egiteagatik, azkenean autu bat delako, eta zorionak irabazle.